Bueno, Carlos, listo, bigarren un placer egiteko. Esan dizu, kokotxak izango diala, baina bakailuenak, ezta? Bai, bakailu kokotxak. Horretarako zoraiak esango dizkizuet. Tipula, piperberdea, bakailu azala, pipermina, baratxuria, bakailu kokotxak, esnegaina eta arrain zalda. Betanakin, ingo dugu plater bat ikustea baita politxa eta goxoa. Ikusko dugu. Hori da, lehen tabizikoa oso polita eta originala izan da. Ea hona izi titulo jartzen dion, eh? Bueno. Ez dakit. A ber. Portuko bat, a ber, gehozte. Hori da, zertan lan dibertzazun? A ber, ingo dugu piperra hemen irekin. Bai. Eta pixka bat egiten lanian, segidu okendu. Bale. Eta nola moztu bertete, Juliana era, zaki txikitan? Nahi zuen berdina, eta gero birrindu ingo dugu. Ah, bueno, bale. Ni bit, tarten ingo dut refritoa. Bai. Eta jarriko dugu dana martxan. Azkar egiteko. Hori da. Azkar eta ondo, bizi-bizi, ez da? Hori da. Ondo importantea. Pateratzen ondo, txugolana ongi egin. Ondo. Indila pixka bat nahiko da. Bestela gehiago, pikatzeko. Eizu, zuek zehazte hiru lau anai arreba, esan duzu famili giroko jatetxia dela. Bai. Eta lau anai arreben tartetikan, oza, barkatu, lau anai arreba eta denok bertan lanian? Ez, nire arreba eta ni egiten dugu bertan lanian. Ah, bilo. Gero, azte burutan beste arreba. Esku bat botatzen etortzen da, laguntza. Hoi da, esku bat botatzen dugu, baino berak estudia dut zuen eta bain David lan egiten. Ah, orduan zehazte hiru? Hiru gara. Ah, hiru. Lertuzu leheno lau zehaztela, bale, aklarau. Bai. Darki ba. Gu baino gazteagoa da amairu urtez, beste arreba. Koska da esente... Tartia giretorritakoa ez da? Bai, hori da. Beste generazio batekoa. Hori da, desberdina da bat desberdina. Bai. Bai. Bueno. Eta zuetan zehazuk aldian, eta zure arreba inoa. Hori da, nire arreba hainua salan. Hori da. Eizu, favore bat eskatu horri zut, eh? Animatu horri zut biharko saio etortzen. Ega gabar konbentzitzen zuen, eh? Bale, a ber, nik esango diot eta a ber etortzen. Baina, piskat, hainua, a ber animatzen zera, eh? Hombre, zu pentsatu gainek, beha, jende aurrean eutu eta do, danak intratuan da beak egiten ditu nire eta hori dana. Bera oso gatorra da gainea eta oso porikia dauka jendearekin. Ba, esan diozu, ba animatu. Ah, bai. Bale? Nik uste animatuko dala. Bale, ba, eminongo geha zai, ez da? Bale, bai. Ondo tratatuko dugu gainea, ozera gai. Hombre, eh? Aizu hau, listo, barrura? Bai, barrura gota. Earki. Eta berriz irekitzen azten dainan, kendu. Hori da, hombre. Eta gura kenduko diogu. Bale, earki ba. Bale, nire bitarten. Hau, faltatzeigu jartzea, martxan. Bile, hau. Jarreko dugu martxan, bai. Hori da. Eta gurasuak jubilatuta egongo dela pentsatzen dut, baina aktibo daude, laguntzeko prest. Ez, beraie beste pixka bat laguntzen digute. Bai. Eta gure beraien tarten eta gure tarten, pues egiten du lan pixka batera. Lanak partitu, lan asko izaten dira eta partitu, ezta? Gero baita daukagu gurekin lanak jendea lan egiten eta denen arten, ba egiten dugu, pues. Han dauden lan guztiak, asko diela. Asko juntatzen da hori da. Guzt asko ateratzen dira, emendik eta handik eta bueno. Handik eta hori da. Eta da, gizu itxeba koitzen azkenean, guzt asko ateratzen dira. Eta da, itxeba dozela, baina ondian. Bai, ez egiten jarraituko du, baina egiten ebai. Beste pausua? Bai, behar dugu, hau egitea, ze hau jarriko dugu potxatzen. Ah, oso ondo. Bale, orduan hau pasako eta onea. Hau kanduko dugu, hori da. Eta hori tipura jarriko dugu egiten. Bai. Hori da. Eta behin, baratxuria eta pipermina egiten den garrien, hor jarriko dugu beste hemen daukagun ur honetan, kokotxan azalak eta bakailu azalak. Hau egiten, pixka bat kenduko dut, eta garbituko dituz pixka bat kokotxak. Garbileak utziko ditugu. Hau hori joa berotzen denean, honera sartu zera tipula. Hori da. Eta hori... Ulertuta, bale. Eta hemen baita ere baratxuriak horritzen dianen, gustatzen zazu ateatzi, ez da? Horritu baino, lehen ikusten duzu nahi pixka bat gehiago egiten den garean. Abisa. Bai, utziko diogu eta... Bai, txibistet. Hori da. Zaro, gitzein lan atana bat egiten dugu, torratik gan, listo. Bai. Guztakit,
guk eintain gabiltza, baino ez dakit, etxeko jendei gustatuko zaien, ez dakit gustatuko. Eta gero badakizue, ez dakit batzen gustatzen ere arki azpi, idazten dizkigu guztiak, iradokizunak. Que, por cierto, jaso dugu aste honetan bat, hori da, eta bidaltzen digu, baurreko aztian, hola, ez dakit ondala, biru aste, hola, ontzan, zukaldari iparraldekoa, Bruno, eta izu gustorazko ikusi zuela, eta gustoko dula baita ere iparraldekoak animatu izana ekartzen, ez da? Hori. Animatzen gara tanak. Hori da, polita, toki guztetako jendea. Hori da, haizu ba, Naparra atikan etortzeko behar ba baginok hau. Bai, gustora, bai. Ba, hemen gaude, eta zutorri zea eta konforme gabe. Bai, gustora gaina. Gustora eta... Sondo tatatzen dira zude, osea... Re, klaro. Primeran. Bai. Oizien, dana barrura o pixketekin nahiko? Ba, nahiko egual horrekin, bai. Hora nahiko, ez da? Bai, honela nahiko. Bai, agunea pasako dut. Hori baita... Hori hemen azalentzako tokila listo libre. Oso, ondo. Hogei minutu zola izango dugu zuan. Zu ez ditu? Bai. Eta hemen ze sartuko zu? Hor, sartuko dugu eskina hauek. Bai. Kokotxan eskina hauek, garbitu ondoren. Bai. Eta baita bakailo azalaren bat. Bai, honekin gutxi izango genuen pilpila daiteko. Bai. Eta... Hori da, gelatina pixkat geolortzeko hori dana, ba, bueno, azala pixka bota berko dugu, eta? Hori da, hori da. Hori da. Beharki da. Kokotxa gehiago izan ez dio, baina pixka boekin ez dugu emango neko urat eratzeko. Ba, listu da. Bale, ba. Bai. Bote izkiozu, mesedez, hortik iru balau bat azal. Azal, bai. Oso ikan da, bezala, ez da? Bai, da, bezala. Hori da. Hola. Eta iso da. Hori da. Hormatxo. Dimena. Listo, eh? Bai. Vale. Niko hain modu guzti. Koko txanez. Hori da, hortxe zartu eta dan irakin godu, eh? Oso, bi. Bai, vale. Hau botak izkiko baita. Xabe, xabe, jarriko dugu. Bai. Aizu, momentu batian, nola, gurasoak gaitatu ditugun, izenak esan, eta muixo hondi bat bialdu. Bai, Vicente Tamparo. Vicente Tamparo, behira. Zuek aitatu, eta azkenia emadekan, bezarka eta muixo hondi bat bidali ez. Ba, bueno, hemen badoa, eh? Oso ondo aigia, ez da? Azte guztian, betzatze eta adion gozeaztela. Ba, bueno, gaur eta biharre bai, eh? Bai. Bale, primera. Hau dana martxan dauk, hau iaia. Bai. Bai, ura baita, utziko dugu gehiago egiten. Hau, egingo dugu, mendik. Honea, zati txikila bota dituzu, ez da? Bai, bota ditu ja, horrek osten dira. Bale. Honi ura konduko dugu. Kendura. Mantendu bitartian. Bale. Oso ondo. Eta hemen jarriko jugu biparrak. Hau birrindu bengo dugu. Hori da, bai. Bale. Aldrebez. Hori da. Horrela. Horrela. Gantza pixka bota. Bai, eta oliga bota dut zumez edes hemen. Ai, barkatu. Ah, hori da. Hori da. Hori da. Hemen sabore, baratxurian sabore pixka bat emateko. Bai. Ez dakit, azta azkenian hori ginen gauz berdina tomatiekin. Hori da. Hor piperrakin. Ba, ez dakit, bigarren moguna hola zen errebulio ginen egunean. Hori da. Refrituakin. Tomatiekin aztuta, zego xua, eh? Hori da. Haure sintonia berdinean dihua, ez da? Bai, sintonia berdinean zekoa dauke. Hori da. Hain birrin duengo dugu. Bai. Hori da, birrin du. Oso, no. Eta duzu ez ditu. Ze kolore polita, ez da? Bai. Ge boli joak iten dira emulsionatu. Hori da. Emulsionatu, piperran sabori hartzen du. Bai. Eta, listo, nik uste hau ja prez daukagula baita. Bale. Eta, hau trituratu egun bitarten, birbindu egun bitarten, hori ja tipula ina daukagu. Bai, hori da, bai. Orduan tipulari botako diogu esne gaia eta... Eta... Zarrei zalda. Bai, nik uste hori eta... Zuba joan dago. Nik uste biak... Bile batea? Bai, biak izango, behar izango jo. Bale, ba. Eta osorik, ez da? Bai, horren... Kantide guztia. Ota gertu. Bale, ba. Bidurri gabe, ez da? Hortxe, bai. Primeran. Bale, ba. Bale. Horri irakin bat emango diogu. Bai, bai, tipura bero berua dago. Eta bitarten, ingo dugu... Kolatuko dugu. Bai. Urau. Bai. Bakailuaren azalan ura. Zaunea, ez da? Bai. Iragazi hemendikan. Bai. Eta... Piperre olioa baita.
Hori da. Bai. Batzian. Hemendik, nik uste, hau, aprobetsatuko dugu baita, mm-hmm. bihazmintzeko. Ati azkenean, sabore dana horrega doa. Bai, hori da. Ordea, orduan, honekin, nik uste horrekin nahiko. Daukan, urkan, kantidea dantzeko, barra dugu nahi. Bai, pixka korputza pixka egizio bai. Mateko, ez da? Bai. Dana bota eta listo. Dana bota eta listo. Bai. Zau berriz irakin berko da, ez da? Bai. Tana batiteko, eta gorputza bat eartzeko, eta pixka murriztu, hori dena, ez da? Hori da. Eta hau baita, ja perzdoko, iaia. Nek irakin du, hau de birmindu ingo dugu. Bai. Bueno, no? Mira. Bueno, ondo guaz, ez da? Nik ustean dut, batz? Bai, ez. Bai. Bontxan, nahi, ulertzen pixka nola dan? Bai. Oso ondo. Bale, bau, birrindu. Haure birrindu, ez da? Hemen txer, hume dugu. Txer, gari gara zuen. Eztako baita ere iragazin berda? Bai. Bale. Horrela. Bale. Primeran. Horrela, oende. Oso. Hor iragazi. Atza pixka bat botago dugu bitarten. Hau bihar dezu tresnau, ez da? Bai. Bale, bale. Hau listo. Bale, hau de martxan daukagu. Primeran. Bueno, zuei pixka tindar gehiago mongo dira, eh? Bai. Hore da, bai. Guain, hau dutiko dugu. Atzea. Bale. Hau listo, kontrolau. Hau listo, bale, primeran. Vale, orain auzta eta gero kokotxoekin nola inberde dugu? Kokotxoak zartario jarriko dugu martxan. Oia. Listo. Claro, salsa ta tipula ta tanakin gabiltza, baina claro. Sea, bakailu kokotxoak hementzen ditugu eta hori da protagonista. Está? Hori da. Hori da. Besteak laguntzeko dira, baina hau. Bai. Hau. Hola, pizko dugu. Ani kostaia. Iaia martxan dugu. Bale, ba. Ja gutxi gaitan dugu. Hau bukatzeko. Bai, den gutxaria. Hau karriatza. Uste nola ez nahi kompota da bezala dana. Saltza. Oiga, ia, men, tipulan saltza. Tipula ondo goxatuta, saltza horrekin bordu. Bela guztu. Goxo, goxo goxo eta tipulan gozotasunekin gozo gozo baita. Hori da, hori da. Goxo goxo eta gozo gozo. Fin berando. Bolida. Vale, así irakiten. Aizu, hau, zea, listo, eh? Hau berotu da, kau, eh? Vale, oli zua bota. O... Oli el pixka botako dugu. Bai, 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 bai. Fin berando. Vale. Naiko, bain botako dugu, kokutxak. Kokutxak ipini. Eta aldikan. Vale. Vuelta ta vuelta, ¿está? Oida. ¿Sacaso un tangatza estio botako pentsatzen ez, ezta? Takailda. Oida. Bezberdin da, lehatzekin konparatuta beak badu gatzindarra, ¿está? Bai. Berti da. Zagoen ja, matxan. Eta platera uzer da, kartak duen, zera, bai, ja beti edukitzen duzun plater bat, ezta? Bai, orain arte ez ez izan, baina... Fijoietako da. Hau oaintxe jarri dut. Ah, bai. Izan nun, udala parten izan nun... bueno, udaberri parte izan nun baba freskukin. Bai. Baina, hori da. Eta orain dauket, ba, jarri dut ziper berde eta zipula eta... Gake. Hori da. Eta krem honekin. Bai, bai. Eta mongi dugu. Ja, Josi estrikatuko ditugu, hemen ditugu kartak. Eta karta nola datozen. Eta nola dian egila, eta egitazkoak guk egiten ditugun platerak hemen. Bera, azte guztiontan egiten nahi dan platerak, hortzen dituzte. Bai. Eta, klaro, jateko aukera zer da, bertakunak. Hoi, obenena. Ikasi bai, etxe egiteko, ikusi ez utzoko modernoak eman ditugula, egin ditugula plater batzutan, baina gera, gero, ara bertakunezkio, listo. Hori da. Harki ba. Baina, hau, tipulan kremazien jarriko dugu. Bai, hori da. Listo, eta kokotxa guain, jarriko dugu. Banan-banan, bueltan-bueltan, ez da? Bai, hori da. Urratu guzu platera, onbizkat, eh? Na. Oso da. Bale. Aki. Eltziola, eltziko. Zer, mira.
bultan. Mil esker. Izarra bezala, ez da? Bai. Eguzki lorea, nola da? Bai, eguzki lorea da, bai. Bai. Ja, mit ondo kalkulatuta, eh? Ah, bai. Bai, bai, ondo kontau da garritu zuen. Bai, bai. Hau listo lexen, eh? Hori lexen, eta guen, jarriko diogu piparraren pilpil krema edo pixka bat. Bai. Kokotxen gengitik. Hori da. Toke berdia, toke... Tozo bekera, mamiltu, toke ikutu berde bat, ez da? Hori da, eta lehen betala, toke dugu. Eston gaita utxe pixka. Hori da, eh? Eta horrekin listo. Eta dizu, tortuera asko. Azken ikutuak esan, da berela dator, bakailu kokotxeak eta estatzea. Ur berotan, piper berdea txuritu. Bakailo azalak uretan egozi. Piper berdiei ura kendu, bakailo azalen ura gehitu eta oliba olioa. Eta guztia emultzionatu. Tipula, juliana eran ebaki eta oliotan zuestitu. Esne gaina eta fumeta gehitu, birrindu eta iragazi. Bakailo kokotxak oliotan buelta eta buelta egin. Eta osabai guztiak plateneratu.